Ez diot uko egiten zaharra naizela aitortzeari. Za, a, ra. Hitz hori letraiatzen dut astiro. Haren loditasuna dastatzen dut, haren sonoritatea. Betidanik idazten omen duzu baita poesia ere? Poesia pizka bat, gogoratzen dudan lehen testua idatzi nuen 10-11 urterekin, ipuin bat. Eta gerora hasi nintzen poesia idazten, baina egia esan oso modu, ez dakit, noizean behin eta inolako planik gabe. Nik baneukan plan bat igual etorkizunean zerbait publikatuko nuela, baina ez, niretzako idazten nuen, bai. Bigarren poesia liburua duzu Pamielarekin aurkeztu duzuna, Andres Arraren manifestua. Kezka pertsonal batetik abiatu zara? Bikoitza izan da motivazio. Batetik kezka pertsonala, nik nahi nuen pizka bat gogoeta egin nire zahartze prozesuaz, eta horretarako iruditzen zitzaidan ingurukoekin ere egin behar nuela edo beste emakumekin elkarrizketan. Eta beste aldetik nahi nuen bebai gogoeta egin feminismoa eta zahartzaroaren arteko harremanaz. Orduan bi motivazioa egon dira liburuaren azpian, bai. Nolakoa izan da sormen prozesua? Bueno, liburua hemen jaio zen, Basauriko emakumeen etxean. 2017an egin genuen halako mintegi bat, 13 emakume bildu ginen zahartzaroa eta feminismoaren inguruan hausnartzeko. Eta ja hori egin genuenean oso interesgarria izan zen, eta pentsatu nuen zerbait idatziko nuela. Eta hasieran ez nekien ondo, ze forma emon. Eta bueno, pizkanaka hasi nintzen manifestutik, nik lehenengo testua idatzi nuen izan zen manifestua. Eta gero manifestua idazten nengoela, iruditzen zitzaden ez nuen gehiegi luzatu gura manifestua, eta pentsatu nuen, bueno, agian egingo dudana da berreskuratu nire haurtzaroan egon ziren emakume zahar edo heldu zahar batzuk. Eta hasi nintzen bebai beste testu, beste poema laburragoak idazten, eta azkenean forma ematen, baina nahiko luzea izan da prozesua, bai. Esaten da, liburu baten arnasa lehendabiziko esaldiak ematen duela. Kasu honetan, lehen poemak ematen dio arnasa liburu osoari? Bai, esango nuke baietz, da pizka bat, berreskurapen horretan, ez da? Nik pentsatu dudanean ze emakume zahar edo ze emakume heldu eta zaharrak dauden nire bizitzan, hor gai batzuk agertzen dira. Eta agertzen den bat adibidez emakume eskongabeak zirela batzuk, ez da? Nire bizitzan importanteak izan diren batzuk. Eta hor adibidez gai hori agertzen da, ez da? Emakume eskongabeak birrotxak edo neskazarrak, ez da? Deitzen ditugunak. Eta bai, hor testu horiek idazten agertzen dira, gerora manifestuan berreskuratzen diren gai batzuk. Neskazarra edo birrotxa terminoek orain arteko estigma bera izaten jarraitzen aldute? Baitu, konturatu naiz gauza batez, birrotxa terminoa ez da ezaguna leku guztietan. Nik usteot Bizkaian ezagunagoa dela. Bai gazteleraz eta bai euskaraz, nik gaztelaniaz hitz egiten nuen txikia nintzenean, eta birrotxa erabiltzen genuen, eta gero euskaraz ere bai. Gehiago erabiltzen den neskazarra. Gero, liburuaren aurkezpenak egin ditudanean konturatu naiz, herrien arabera gauza bat edo beste erabiltzen dela eta estigma diferentea dela. Batzutan birrotxa izenak dauka komponente positiboagoa beste batzutan, baino, depende. Orduan, iruditu zaibe bai liburua idatzi eta gero horretaz ere ikerketa bat egin behar dela eta pizka bat pentsatu, ez da, nola erabiltzen den. Gaur egun ez ditugu erabiltzen, badirudi leku batzutan erabiltzen dela, baina ez dugu normalean erabiltzen, baina bai, hor badago historia oso bat berreskuratu behar dena, nire ustez. Eta aldatzeko joerarik ikusten duzu? Bai, iruditzen zait ikusten dugula pizka bat iraganeko kontua bailitzan, baina egia esan ez dugu lotzen iragana eta orainaldia, eta orainaldian ere emakume asko, gizonak ere bai, emakume asko ez daude eskonduta, ez da? Adibidez, zaharrak direnean. Eta bai, horre moten duz dako gola zeikusirik lehengo emakume horiekin, baina nik uste dut hor dagoela jarraipen bat eta transmisio bat segurazki, bizi modu bat, bizitza ikusteko modu bat, bai. Andres Arren beharrak ikusezinak jarraitzen dute gizartean? Bai, nik uste zahartzaroa orokorrean nahiko ikusezina dela. Nik esaten dut gain ikusezina dela, esan nahi dut alde batetik asko ikusten ari gara, adibidez orain COVID-aren inguruan asko hitz egiten dugu egoitzetaz, arren osasunaz eta hori, baina ikusten ditugu ez subjektu moduan. Orduan, zaharrak ikustea subjektu moduan zaila da,
emakumeen kasuan gehiago esango nuke, da zerbait oso ikuspegi paternalista, ez da, maternalista erabiltzen dugu zaharrekin, orduan ez bakarrik beharrak. Nik uste dut ikusezina dela errealitate bera, nik horregaitik egin nahi izan dut, eta Andres Zaharraren figurak egin dut horretarako ikusteko emakume zahar askoren errealitatea berria da, zentzu askotan, bizimodu diferentea egiten ari dira, aldarrikapen badago implizito, empirikoa, ez hainbeste teorikoa, eta hori hor dago, baina ez dugu horrekin ezer egiten, eta nik uste dut oso importantea dela, ze gaur egun ditugun problema eta gauza askori erantzuten ari dira bizitzen. Zaharren sexualitateak ere badu bere lekua manifestu honetan, gizarte oso sexualizatu honetan baztertuta dagoela diozu. Hor daude bi kontu, ez da? Batetik mintegia egin genuenean emakumeekin, hor segiden atera zen ideia hori de sexualitatea esaldago gain baloratu egia, esaldi hori adibidez agertzen da liburua, eta nik ere pentsatzen dut, eta oso gizarte sexualizatuan bizi garela, eta orduan egia da emakume zaharrek daukiela askotan begirada bat nola esan patxadatik edo distantziatik begiratzen diote sexualitateari, eta nik uste dut hori oso interesgarria dela. Baina bestetik ere pentsatzen da emakume zaharrek ez dutela sexualitaterik. Eta hor adibidez Ana Freixasek idatzi du liburu bat, eta hor erakusten du ze anizkoitza dan emakume zaharren sexualitatea. Bueno, pertsona guztiona bezala, ez da. Eta orduan hori ere horretaz ere hitz egin behar da, ez da. Emakume zaharrek ere badute sexualitatea konpartitua edo ez, eta hori ematen du ezetz, eta ja momentu batean bukatu dela sexualitatea, eta horretaz asko dago bai hitz egiteko eta erakusteko nire ustez. Heriotza da beste gaietako bat, eta diozu gai feminista beharko lukela izan, eta hori aldarrikatzen duzu, zer esan nahi duzu horrekin? Heriotza ere beste tabu bada gure gizartean, ez da? Gero eta gehiago hitz egiten dugu, eta adibidez derecho a una muerte digna, talako elkartetan ikustu lan handia egiten ari direla, ez da? Erabakitzeko nola hil nahi duzun eta hori dana. Nik esaten dudana da, heriotzaren inguruan askotan emakumeak daudela, ez bakarrik, baina emakumeak daudela zaintzen adibidez, hiltzen ari dana, edo, pizka bat hor inguruan. Baina, eta askotan feministak dira emakume horiek, odioz nire inguruan ere nik ikusi ditut igual lagun batzuk hil direnean, nola sortzen dira laguntzareak eta hori laguntzeko, ez da? Azkenengo aste edo denbora hori. Baina ez daukagu ere nire ustez teoria feminista bat. Eta pentsatu beharko genukte horren inguruan, feministok asko pentsatu dugu bizitzaren inguruan, jaiotza, baina ez daukagu teoria feminista bat heriotzaren inguruan, osatua behintzat. Eta zer dan ondo hiltzea, zer egin behar dan ondo hiltzeko, zein da feminismoak aldarrikatu behar duena, horren inguruan lan handia egin behar da nire ustez. Esan duzu baita ere zahartzaren inguruan gogoeta politikoa falta dela, gabezi badagoela, zergatik? Balen esan dodana, ez da nik uste dut esperientzia badagoela, feminismoan esaten dudanean orokorrean, ez dut esaten bakarrik elkarte batean, feminismoan edo ideologia feminista daukien emakume asko bizitzen ari dira beste realitate bat nire ustez, lenguarekin konparatuta eta interesgarria, baina da fenomeno empiriko bat esango genukena. Igual gure inguruan, lagunen artean edo hitz egiten duguna, baina hortik nire ustez salto bat egin behar da eta teoria bat egin. Teoria esan nahi dut, gogoeta kolektibo bat, pentsatu ondo horren inguruan, orduan ze aldarrikatu behar dugun, eta bar. Egia da, adibidez pentsiodunen mugimenduan sortu dela honeka emakumeen elkartea da, eta badaudela, ez da, emakume zaharren elkarte batzuk eta mugimendu batzuk, baina orokorrean nik uste falta dela gogoeta politiko sendo bat gai honetan. Manifestuan Andres Zaharrak hitz egiten du, profil ezberdinetako Andres Zaharra da? Bai, hain justu singularrean jarri dut figura, Andres Zaharra, baina esaten dut Andres Zaharra dela figura anizkoitz bat, ez da? Bere baitan daudela emakume asko, aukera asko, pizka bat zentzu horretan espektro zabala erakutsi nahi izan dut, ez da? Eta derrigorrez ez dago nire iritzia ere, batzutan baina batzutan egin dodana da pizka bat como sintesi bat egin, ez da? Nik ikusten dodanarena, orduan izango zen figura anizkoitz bat, bai. Norentzako idatzi duzu poesia liburu hau? Emakumeentzat, gizonentzat?
Bueno, niretzako idatzi dut, lehenik eta behin, ezta? Nik pentsatzeko eta idazten pentsatzen duzu, ezta? Eta nire inguruan daudenentzat. Baina, eta emakumeentzat idatzi dut, baina egia da, gerora adibidez hitz egin dodanean gizonekin, gizon zaharrekin, batzuek esan didate, eurak ere identifikatzen direla, igual ez danarekin, baina gauza gehienekin, bai, nik uste dut gizonentzat ere baliagarria dela. Are gehiago defendatzen dut, ez dakit nire aldetik gehiegi dan, baina nik defendatzen dut emakume zaharrek, Andre zaharrak, ordezkatzen dituela ere gizonak. Alderantziz ez dut ikusten hainbeste. Baina nik uste dut Andre zaharretaz hitz egiten dugunean, hor edonoren bizitza dagoela, bai. Zaharra terminoa bera aldarrikatzen duzu liburuan. Hori da, bai, zaharra eta gaztelaniaz viejo edo vieja, eta badakidala hitz pizka bat gogorra oraindik, baina iruditzen zaite eufemismoak erabiltzen baditugu, adin nagusian, emakume nagusiak, erabili daiteke, baina eufemismo horiek estaltzen dute tabua, estaltzen dute benetan ez daukagula zahartzaroa normalizatuta. Eta nire alegina eta edo nire ekarpen txikia hortik joan da, ez da normalizatzeko, ez da nirea bakarrik, nik uste dut asko gaudela pizka bat bide horretan, eta bai, hori funtsezkoa ikusten dut orduan, zaharra, bai, badakite dagoela esaldi hori ez da, zaharra bakarrik gauzak. Eske zahartzen ari gara edo zaharra gara eta ez da ezer gertatzen, ez da, hori izango zen ideia. Zuk zeuk 60 urte bete izanak eragina izan du liburu honetan? Bai, hasi nintzen honetaz pizka serio pentsatzen 57 urte nituenean, oraindik zahartzaroa ez duzu ikusten nolan gertu, baina bai, zahartzen ari naiz hori ez dago zalantzarik. Eta bai, eragin auki dut, gainera 60 urte bete ditut eta inoiz baino gehiago esan dut nire adina, klaro, honen inguruan hitz egiten dozunean. Baina, beste aldetik ere esaten du nien naizela Andre zaharra, idatzita gelditzen den bezala, ez da, gustatuko litzaidake, hemendik 10 urtera zuri esatea, bai, Andre zaharra naiz, hor egin behar da nik uste bide bat izateko bai.